Agian... Ona eman diote. Baliozkoa da. Eta bien bitartean, 1500 finala. Ea ba, aritzen marka entzuten dugun bitartean motoaren soinua hor Mariano García dugulako bien bitartean 1500 metroetan. Atletak prest. 7:72 Aritz Goñirentzat eta irtera baliozkoa. Eduardo Menacho, Emin Berke, Pedro Viciosa, Alex Salas, William Lewis, Joserain Barjon, Alex Melba, Jorge David Torre, Eric Guzmán, Benoit Campio, Mehmet Selik, Mariano García, Paul Moya, Javier Mirón eta Mario Palinzerentzat eta haiekin batea Mikel Calvo eta Erik Entziguikunda erbilanetan. Mikel Calvo erbilanetan eta atea inda misilba bezala. Bai. Ez dakit noaino segituko duen, eta Mikel aurrera begira eta lan egin. Eta bestetik Erik Entziguikunda, atleta mitikoa baita ere Playas de Castellón egondako orain. Kueba de Nerjan. Baina bai, momentuz oso azkar atera dira, eta taldeak ez dakit guztiz sinistu nahi izan duen erritmo hori, zeren... Bueno, Mikelen atxenten... Momentuz Javier Mironek besterik ez du jarraitu nahi izan erritmo hori. Pasaden edizioan okerrezanago garaile, Javier Miron. 500 metro tiratu behar zituen eta apartatzen nahi da... Jarraitu nahi du pixka batxoan gehiago. Bai. Eta... 0:08 inguruko pausoa. Eta hementxe, Erik Entziguikondak hartuko dio erreleboa, Javier Miron dabil lidergotzan eta atzetik tropa guztia jarraika. Eta Mariano, aurrera dijoa. Mariano aurrera dijoa, 800 metro faltan orain. Zenbaten pasatzen dute, 800 metroak. Oraintxe segitun pasatuko dute. Mariano orentzat da lasterketa. Ea bat 53 inguruan pasa dute 800 eta bien bitartean Irati Michelenak azkeneko jauzia ingo du pantailan. Txikian ikusten dugu, eta ez da jauzi txarra izango. Are gutxiago horrez, beste baliozko bat. 6 metrotetik pasain dula maten du? 6 metro, nik uste beste behin, 6 metro eta marren baita. Bai. Aztakeri galanta ze regulartasuna. Luzea izan da. Hemen Erik Entziguikonda da atzera gelditzen ari da, inork ez dio nahi aurreratu, ea ba, Mariano García, Javier Miron, nor baino nor. Garen Mariano garrankatu du. Bai, ritmo hontan Mariano oso ondo konpontzen da eta... 6:77 Iratirentzat honekin Espainiako txapelket Espainian eskatzen dioten minima lortu du. Bai, bueno, eta bere marka. Bazen garaia. Bai, ze postazun. Ea zelako marka. Eta hemen Mariano García arrankatu duenetik, baina atzetikan basapizti asko dator, besteak beste Jorge Torrella da hirugarren jarri da eta aurreraka jarraitu nahi du baietz dio, baina Mariano erritmoari eutxi nahi dio. Ea azkeneko 150 metroetan orain pasa ditu azkeneko 150 metroak Jorge Torre irekitzen hasia da, garaipena nahi du Mariano Garcíak lehen postua du, ematen du, badaukala azkeneko aldaketa hori Jorge Torrek hortzak estutzen ditu, baina atzetik jende asko dator. Kontuz barrutik iritsi daitez, eta nor baino nor izango da. 3:26. 87 Marokotik zetorren atletarentzat. Ze garaipena, arraroa, ze normalean, ez gauden joituta, hemen Txelikek eramandu garaipena. Barruko atea beti itxita egon barru. Eta bien bitartean Ernest, salto oso luzea egin du. Jaime Gerrak, 8 metro espadira oso gertu geratu. Argeak izaltzen dizkigute. Jaime Gerraren... Bueno, egia esan marka hoberena zeukan, Meme Zelik.